Kaixo, asteko adierazle ekonomiko garrantzitsuenekin goaz, hau da, aste ekonomia. Pandemiak eragindako izerdiotzen ondoren, susperraldia nabaria da. Horixe erakusten du, ehun adierazle baino gehiago oinarri hartuta egindako euskal ekonomiaren termometroak. Lan merkatuaren martxa ona da, azkunde sendo horren gakoetako bat. Orain, txikizkako merkataritzari erreparatzen diogu. Salmentek gora egin zuten 2021. Xehetasun gisa, elikadura jaitsi egin zen, eta etxeko ekipamendua berriz asko igo. Urdaiaren kuota konpondu ondoren, lerro zuriko produktuetan jarri dugu arreta gehien. Azkenik, industria produkzioaren indizeari erreparatzen diogu. Urte arteko 106% azkundea izan baitzuen abenduan Euskadin. Hobekuntza bat, bai, beti ongietorria, baina oraindik 2019an lortutako balioaren itzalean. Hurrengora arte.